Gaurkoan txalakari. Kaixo, Ramon Agirre naiz, Donostiarra, aktorea. Adina ez dizuet esango, igual. Eta, bueno, nahi zuena galdetu, ba. Ba, bai, zuk esan duzuna, eskasi ez dauka beste izenik. Goinkale hor dago, mantentzen da, oso ondo dago, baina hori bakarrik oso gutxi da. Jende asko dago gustatzen zaiona telebistan euskarazko telesailak ikustea eta eskasia, ba, ez da eskasia edo urrengua, ez da zer dan. Ba, nik ikusten ditut nik egindako gauzak, ez naiz, bueno, ez da sorpresa handirik hartzen, nik gutxi gara badakit ze egin dudan eta oso guapoa naizela ere, bai, beraz ez eta arazoik egitzen nire burua ikusten. Eta bai, beti bai, ikusten duzu, ba, akatzen bat o balin badaba ez errepikatzeko, bai, ikusi behin behintzat bai. Bueno, azkeneko esan duzuna musikala berez, musikala da, generik kompletuena, eta alba nu musikaletan parte hartu ez da hori ere ez da egiten, musikalako oso gauza komplexua da, garestiak izaten dira, baina bueno, genero bezala kompletuena hori kantua, dantza, interpretazioa. Bueno, falta, produkzioa ugaritzea, lehen telesaili buruz esan duguna, ba, zinemari, beste horren beste esan daiteke zinemari buruz, eta produkziotik ateratzen da, normalean leku guztietan kantidadetik ateratzen da kalidadea, zuke urtean bi filma eginda, ba, baten asmatzen baizu, ba, proportzioan izaten da, ba, hori, kantidadetik ateratzen da ba, kalidadea, eta hemen nahiko txukun, azken sei urtean indian luzemetraiak, laburmetraiak aparte, ba oso maila txukuna, oso maila txukuna izan dute. Beraz, nahiko egiten dugu, baina produzioa ugaritu beharko litzateke, ze hortik ateako litzake, normalena da, 10 pelikula inda, ba, lau bost ateatzea balekuak eta bi onak eta bat oso ona, baina hortako 10 egin behar dira, gutxinez urtean. Bueno, hori pixkat etxetik, garai baten gurasoek esaten zuten, erabaki ez dakit, baina nahiko bideratzen gintuzten bazuk, nik marrazten da oso onan itzan, bueno, gustoko anun, eta estudiante txarra ere ez, eta bueno, esan zide, ba, zu arkitekto, eta bueno, hasi nintzen, ez nuen bukatu, baina hori, bai, gustatzen zitzaidan, bai, oso ofizio polita dela, badu artetik eta badu teknikatik eta bai polita da, oso polita da. Ba, bihar estrenatuko dugu 100 metro karratu, Iñaki Irastortza eta Ana Elordi eta hirurok. Hori da komedia antzeslan bat, komedia bat, oso polita, 100 metro karratu eta gero Inaxio Tolosarekin batera Coca-Cola tabare egiten ere segitzen dugu. Eta bueno, badira beste gauza pare bat hor bai zinema eta bai telebistakoak, baino hobez ez esatea, bakizu ez da itxita egon arte hobea izaten da ez esatea. Bueno, netzako kultura da inguratzen gaituen guztia eta nire ingurua ba, bueno, euskal zalea da, kultur zalea da, eta bueno, ni saietzen naiz ez bakarrik egiten, konsumitzen ere bai. Ez da oso hitz polita, arteari buruz ari gara konsumitzen, baina bueno, bai, ni konsumitzailea naiz, euskal kulturen konsumitzailea naiz. Irakurle, antzezlanak eta ikusten ditut, filmak zesanik ez. Eta, bueno, nik uste oso maila egiten den hortan, oso maila txukuna dagoela gaur egun. Bueno, guk hemen proiektu berri bat egin dugu Pasaian, itsas kulturan oinarrituta. Nolako proiektu berriak behar dituela euskal kultura pentsatzen duzuzuk? Bueno, nik koste egiten zaite gauzo helako ikus, ez dit nik oso naiz oso gai oso urrutira ikusteko, nik gurea, nik nire ingurukoa, antzerki mundua eta kontrolatzen dut pixka bat, horre aipatu ditugun bi behar edo falta dien gauzak eskola ofiziala, kompainia nazional bat zergatik ez, eta laguntza gehiago, kompainiei, ba, produkzioak
txukun atera ditzaten eta ez beti bi, hiru aktorekin, noiz baita lau, bost, sei aktorekin egiteare posible egiteko, ba laguntza gehiago, ze esango izote, hori antzerkiari buruz eta gainontzekotan, ba, ez dakit. Bueno, ba, nik posible baldin bada, Jon Maiak egin didan galdera errepikatuko nioke urrengoari, ja nik baino ideia gehiago dauzkan urrengoak, ze ideian beharrean ere badaude, ze proiektu proposatuko lukeen berak euskal kulturan, bere sektorean edo euskal kulturan orokorrean egiteko, ze proposatuko lukeen berak proiektu interesgarrik badun buruan. Nei itzait okurritu, baina akaso urrengoak izango du ideia marabilosoen bat.